Alderdi Popularrak uste du Jaurlaritzak ertzaintzaren izen ona zalantzan jarri duela. Y ustedes con esto han jugado con la Ertzaintza a ser la moneda de cambio. Arantza Quiroga dio trukerako txanpon erabili dutela ezker abertzalea gustora utzi nahian. Lehendakariak berriz ertzaintzaren protagonismoa azpimarratu du. Ertzaintzak leku bat merezi du plan honetan. Leku bat baino gehiago protagonismo bat merezi du. UPyDek ere ildo beretik heldu dio gaiari. Se denigra a la Ertzaintza solo para dar satisfacción a Batasuna. ¿Cómo vamos a cuestionar el compromiso de la Ertzaintza? Nola erantzun dio lehendakariak, jeltzaleak izan direnean beti eta bakardadean ertzaintza babestu izan dutenak. Espetxe politikari dagokionean kontsentzua eskatu dio lehendakariak, baita Madrilgo gobernuari ere. Ez dadila bakarkaritu. Bestalde Euskadiko eskoletan biktimen testigantzak entzuten jarraituko dela ziurtatu du Kristina Uriarte hezkuntza sailburuak Isabel Zelak egindako galderari erantzunez. Sail honek hezkuntza esperientzekin aurrera jarraituko du biktimen testigantzen bitartez. Osatu eta hobetu egingo direla.